Europako Herrien Parkean abiatu da ikastolen festa goizeko 10 inguruan. Zinta mozketan Seberaltu ikastolako ikasle ohi batek eta etorkizunean izango den beste batek hartu dute parte. Jarraian euskara mundura zabaltzeko ideiari keinu eginez Gernikako arbolaren kimu bat landatu dute guraso atzerritarrak dituzten ikastolako bi umek. Arantxa Aurrekoetxea hezkuntza sailburu ordea euskara erabiltzaren garrantziaz mintzatu da. Euskararen aldeko jarrera, aktiboa, positiboa eta alaia izan da, esparru guztietan euskara erabiltzeko aukerak bikoiztu egiteko kapaz izango garelako. Koldo Tellitu ikastolen elkarteko presidenteak Lomce legeren aurrean hezkuntza sistema propioa aldarrikatu du. Garena eta egiten duguna garatzeko logikak euskal hezkuntza sistema eraikitzera eraman bergaitu. Euskal Herriak behar duen hezkuntza sistema eraikitzera. 1300 voluntarioren lanari esker burutzen ari den ibilaldia Busturialdera ere zabaldu da. 19 herritako ikasleak dabiltza eta Gernikako Seberaltu ikastolan. Eguraldi bustia izan arren, jendea pozik eta itzuli osoa egiteko asmoz. Hemendik ikasten gara eta espero dezagune zirkuito osoa egitea. Bai, osoa. Naiz taurizein, prepar eta gauz. Lau eremutan banatutako 6 kilometro erdiko ibilaldian zehar, ekitaldi ugari egingo dira egun osoan zehar. Kontzertuei dagokionez, bertan izango dira Esne Beltza, Gose eta Anje Dualde beste. Biltzen den dirua, ia 50 urte dituen Seberaltu ikastolaren eraikinak berriztatzeko baliatuko da.